Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera, ostirala da. Aztoratuta gaude, baina ez dugu iskanbilarik sortu nahi. Bake eskian etorri gara izan ere, gaur apirilaren 24a multilateralismoaren eta bakearen aldeko diplomaziaren nazioarteko eguna da. Egun honen helburua herrialdeek elkar banatzen dituzten gaien alde elkarlanean jarraitzeko motibatzea da. Baita guztiontzako onuragarriak izango diren akordioak eta negoziazioak lortzea. Nazio Batuen erakundeak data hau 2018an zehaztu zuen eta 2019tik ospatzen da. Nazio Batuen erakundeak egun honen garrantzia azpimarratzen du inguruko nazioen artean lankidetzan arituz soilik bermatu daitekeelako munduaren biziraupena eta garapen ekonomikoa. Bakean abo xurien leloa desarrazoiak baitu menperatzaileen kalakan antzutua. Gaurko lehenengo efemeridea kontatzeko historian oso atzera egin behar dugu. Zehazki, Kristo aurretik 1184 urtera. Gaurko egunez, urte horretan, greziarrak Troiako zaldi famatuarekin sartu ziren Troian. Guda hau garaiko hainbat idatzietan agertzen da, besteak beste Homeroren Odisean, Iliadan eta Virgilioren Eneidan. Antzinako greziarrek Troiako gerra benetan gertatu zela uste zuten, eta Troia Dardaneloen inguruan kokatuta zegoela. Garai modernoetan ordea, gerra eta hiria ez zirela benetakoak uste zituzten. Nola nahi ere, 1870ean Heinrich Schliemann, arkeologo alemaniarrak Troiako gerra historikoa zela konbentziturik Troia bilatu eta aurkitu zuen. Hala ere, guda horretako gertaeren atzean dagoen errealitate historikoa oraindik ezagutzeko dago. Ilargi erraldoi bat, diztiratxua tristea. Ageri da pixkanaka etxe hilaren atzean. Troiako zaldi bat da. Geldi ezinan area. Mende baldea bere kulparen kontra. Hondamendi natural. Esan dugu gaur bakearen aldeko diplomazioaren nazioarteko eguna dela, baina egun honetan gertatutakoak historian zehar ez dira denak gertakari baketsuak izan. 1915ko apirilaren 24an armeniarren aurkako genozidioa hasi zen Otomandar inperioan. Gauez Istanbulgo 600 armeniar exekutatu zituztenean hasi zen dena. Hilabete gutxian inperioko armeniarren 2 eren desagerrarazi zituzten. 1923 bitartean 1,5 milioi inguru armeniar hil eta beste milioi bat inguru deportatu zituzten Siriako desertuetara. Turkiako Errepublikak onartzen du sarraskiak izan zirela, baina ukatu egiten du genozidioa izan zenik. Hainbeste armeniarren heriotzak etnien arteko gatazkek, gaixotasunek eta gosetek eragin zutela esaten du. Gainera, tabua da genozidio honetaz hitz egitea. Hainbat pentsalari epaitu dituzte genozidio izan zela esateagatik. Orain urtebete salto egin behar dugu.
Gaurko egunez 1616an Irlandaren independentzia aldarrikatu zuen mugimendu abertzaleak. Gertakari hau pazko matxinada izenarekin ezagutzen da. 1500 kidek aldarrikatu zuten Irlandako Errepublikaren independentzia Britania handiarekiko. Irlandako independentista eta langile mugimenduko taldeek Dublineko hiriguneko hainbat eraikin okupatu eta Errepublikako behin-behineko gobernua osatu zuten. Britaniar armadak guztira 116 hildako, 368 zauritu eta 9 desagertu izan zituela berri eman zuen. Hildako matxinatu eta zibilak 318 izan ziren eta zaurituak berriz 2217. Irlandako armada hiritarreko 74 kide hil ziren matxinadan. Armada britaniarrak matxinoak errenditzera bultzatu eta altxamenduko 16 buruzagiak fusilatu zituen. Down the glen, one Easter morn, to a city fair rode I. There armed lines of marching men in squadrons pass me by. No Tira baina gaurko egunez ere lan eginda nazioen arteko bakea lortzeko 1945ko apirilaren 24an gaurko egunez hain zuzen egintzen Bandungeko batzarra edo goi bilera. Indonesian, Asia eta Afrikako hainbat herrialdek parte hartu zuten bertan. Independentzia berriki lortu zuten herrialdeek hainbat arazo zituzten eta haiei aurre egiteko elkarren arteko kolaborazioa behar zuten. Bertan buruzagi independentista garrantzitsuak bildu ziren. Nehru, Indiako lehen ministroa, Nasser, Egiptoko estatuburua eta Surkano, Indonesiako presidentea, esate batera. Guztira, 29 herrialdetako liderrak bildu ziren eta 3. munduko herrialdeei buruz hainbat puntu adostu zituzten. Subiranotasuna errespetatzea, arraza eta nazioen arteko berdintasuna gatazkak modu baketsuan konpontzea, elkarrekiko interes eta lagunkidetasuna sustatzea, nazioarteko justizia errespetatzea eta potentzia handiekiko aliantzak baztertzea erabaki zen besteak beste. Bihar kantatu ezin gaur kantuan nauzun zara naiz gara. Ezik soilik izara gaur kantuan nauzun orain bat gara. Bihar kantatu ezin gaur kantuan nauzun zara naiz gara. Ezik soilik izara gaur kantuan nauzun orain bat gara. Bakea ez da soilik herrialdeen artean behar, lantegi barruetan ere beharrezkoa da. Bangladeseko hiriburua den Dakatik hurbil Sabar Upazilean 8 solairuko eraikin komertzial bat lurrera erori zen. 1129 hildako eta 2500 zauritu utzi zituen, gehiengoa emakumea. Bezperan eraikinaren pitzadurak aurkitu eta salatu bazituzten ere nagusiek ez zuten neurririk hartu. Eraikinak ezegonkorrak ziren eta irteerak blokeatuta egon ohi zirenez, lapurretak saiesteko langile askok ez zuten eraikinetik ateratzeko denborarik izan. Hainbat marka ezagunentzat produzitzen zuten lantegi hauek, besteak beste Inditex, El Corte Inglés, Mango, Alcampo, Primark, Walmart, Gap eta Benetton. Zoriontsu edo ez guk ostiralaren aztoramendu baretzeko programa berezi bat prestatu dugu eta eskuartean daukagu dagoeneko. Atzo ez genuen denborarik izan liburuaren eguneko erreportaje bereziarentzako, beraz gaur emango diogu tartea. Aurten zizurkien ospatuko da eskola txikien festa ekainaren 14an eta gurera gonbidatu ditugu gehiago jakiteko. Nahi Alkorta orgasmoak arrakalaren inguruan hitz egingo dugu.
Bueno, Nahi Alkortarekin orgasmo arrakalaren inguruan hitz egingo badugu, eta Joran Mujikarekin BTS taldearen diskoaren bigarren atal hori aztertuko badugu, baditugu hainbat gai gaur zuekin elkarbanatzeko entzuleok, eta aurrengo minutuetan egingo ditugu. Apirilako 24 ditu gaur, eta ostirala da, ongi etorri guztioi bigarren kafera. Zuekin entzuleok Noa Gaztainaga Oiarbide, egunon. Egunon. Eta zuekin Eneko Iturbe Otamendi, egunon. Egunon, bai. Eta hemen dantza dagoeneko ondo ikasi duena ere, badugu gurekin, Nahi Alkortalez gara, egunon. Egunon. Gaur Nahiak saio bikoitza dauka gurekin bigarren kafean ezpentsa. Hemen izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Ulurbide bigarren kafeak 1160 beteko du gaur, apirilak 24 ditu naiz eta gure streamingean batek esan digun 4 jarri dugula eta ez 24 barkatuko diguzue, baina ez apirila berriro nolabait gainditu beharrek ez daukazue, ja azken txampan gaude, lasai. Goizak 10 eta 18 minutu ditu oraintxe eta gu 4 gara hemen urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan, esan dakoa, ongitorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Eskuratzen saiatzen naiz gaua baino lehen Trebezia falta ote zain Balda inoren zain Baztu zeitar nasten Urte terdi asperenen ibiltariarena kantu honek harrapatu gintuenetik eta bigarren kafean maiz entzunarazi dizuegun kantua da, baina berri honak ere badauzkagu. Bueno, berri honak, behintzat jakin dugu, badabiltzala, aritu direla lan berri bat eta kantu berriak grabatzen, eta esperantza daukagu, horiek laister entzungai izango ditugula, eta batez ere gure bigarren kafeko entrevista akustikoetan, berriro asperentarrak, ez dakit Borja Bakarrik edo bestelako kideekin, izateko aukera izango dugula. Beraz, momentuz dagoenarekin gozatu behar, eta ibiltariaren hau oso da gozagarria. Bakardadetik bakardadera Zugandik zugana Goizeko 10:20 eta gutxatera begira, gaur Gorka goizetik bizi egunon aber gaur aurkezle berria. Bai, gaur aurkezle berria. Ta jende berria, Naia egunon dio Gorkak. Barkatu Naia. Egunon. Naia oso berria ja ez da, gurekin egin ditu kolaborazio batzuk dagoeneko, baina bai, oraindik nolabait bere lehen kolaborazioetan entzuleren bati oraindik akaso berri egingo zaio, nahiko zalaparta sortzen du datorren bakoitzean, eta uste dut entzuleak segituan kokatuko dutela Nahi Alkorta. Laister egongo gea Gora eskola txikien festa dio Gorkak. Gora, nire maite duta da gaur Lazkaon txupinazoa festak da bihar azpeitia independentisten topaketak, eta igandean, arnasa, hori digin behar da, Gorka, arnasa hartueneko, zizurkilera joango naiz, ze gogok zu ezagutzeko. Etorri, zizurkia. Hori da. Hango festetara agian, Edita Brokosek ere hemen egunon, eta ez dut maite Eusko Jaurlaritza. Eusko Jaurlaritzak ematea diru hori, talde horri, fobia babesten dezue. Pentsatzen dut, Gorka ari dela, mitoaroak jaso duen diru laguntzaren inguruan, hala eta guziz ere nire informazio ofizial horretan, uste dut informazioaren zati bat falta zaidala, edo tartaren zati bat, edo diruaren zati bat, ze
uste dut ez dira 300.000 euro izango, atzo nolabait jendea saldatu duen notizia horrek kontatzen duen bezala, gehiago izango direla, baina hitz egingo dugu hontaz, dagokion momentuan. Naia, dantza egin dezu, ze ona! Hombre, besteek ez dute egin. Bai, egia darrapatu gaitu pixkat hemen zezenak izketan. Baina, listo, bagode. Bueno, eta bagoaz, hemen dagoeneko lehenengo eguneko zuzenketak egitera. Nasten ari naiz gorka, ulertu dut alde batetik eta bestetik, 300.000 euroko notizia atzo jendea saldatu duena, ETS jasoko duen diru laguntza da, 1.000.000 eurokoa berriz, mitoaroak jasoko duena, eta horre bizifren arteko dantza. Bueno, zer esango dizuegu, bata edo bestea ere, bere momentuan eta lasai aztertu beharko ditugula, ze gero lankidek esaten didate hater xamar jantzen naizela, eta gaur hater jartzeko nahi alkorta badago gurekin. Eta gizonak dira talde horiek, Bai, ez da? Hausnarketa hon bat entzun nuen duela gutxi arrakastaren eta generoaren inguruan, eta horretaz ere ariko gara, baina uste dute leku baten bila, Iraia Kambraren podcastean ere, musika eta generoaren arteko hainbat hausnarketa agertzen joango zaizkigula. Aizue, maite duten tartearekin abiatu beharko dugu gaurkoa, eta maite duten tartea abiatzeko, noa zuri dagokizu, lehen maite duta, bueno, ez da zergatik, beti ezkerretik hasten naizelako. Bale. Ezkerra beti horretik. Bale, nik itzen behar nizuen, komentatu nizuen, nik noiz bai komentatu zuet, lehengo urten, nik 3. kurtsoa granadan ikasi nula, urte batez, eta jende pilo bat ezagutu nun, batez ere jendea, Espainiako jendea zan, eta askotan olako esperientziak ingertatzeana zu pentsatzezula, bueno, ikusiko gea berriz, edakize, itzeitezu jendeakin, eta esatezu, bueno, gertu bizigea, ezakize, bueno, ni urte bete ni joan ja jendea ikusi gabe, orko jendea ikusi gabe, eta asko euskalduna dira, eta nikan ez ditut ikusi, eta justo horreko idatzi ziten nire lagun batek, mexikana dala, baino, Madriden ikasteula esaten, honea Donostia etorri dela grabatzea, 2 egunez bakarrik, ordu neukan egun terdi, ze atxalde eta egun bat etorri zan, eta behakin gehatzeko aukera aukinun, eta egia esan momentu superberezi izan zan, ze izan, ematezun denbora etzala pasa bezala, eta iruditzea baita gaur egun sare sozialei eskerta horrek asko zerrexago egiteutera dena. Zionak, birtopak eta horiek, egia da, sare sozialek gauz asko kritikatzen dizkiegu, baina zerbait ona esatekotan ere badago, harremanak, bueno, akaso ez modurik organikoenean mantentzeko, baina bai modurik praktikoenean mantentzeko modu bat, edo zein historika itzaki ematen dizulako lagun batekin, zer modu zabiltza, lau hitz egin, ze asmo, zurera noa laizter elkar ikusiko dugu, bai, nik maite duta, horrekin lotuko dut, gaur atzo gauez lagun bati idatzi nion, story baten arira ere, aizu, uztaian Oklahoman izango naiz, bera Mexikarra baino Texasen bizi da, eta uste dut nahiko gertu harrapatzen hauela, eta Alemanian egongo naiz uztaian, ara, bisatzen hasita pixka berandu zen biltzan, baina, orduan Alemaniara joango naiz, edo etorriko zara Euskal Herria, eta baita, beste lagun mexikar bat ere badut uztaian badatorrena, eta egia esan poza ematen diate horrelako kontuek. Zure maite duta zin da, eneko? Nire maite duta da oso simplea. Bueno. Gozea dakazunen jatea eta egarria dakazunen egatea. Bueno, gozea gara da. Bai, ez da? Dutik onena, Igual orain arteko maite dutik onena. Bai, ez da? Gainera... simplenak igual hobena dio. Bai, gainera beharrezkoa da.
Zezuk ezin dezu, bueno, a ber, oain etorriko zait bat esatea, ite baldin badezu ayuno intermitente, o nola esatez zaio beste Bai, aldizkako baraua. Bai, holako zerbait. Bai, bueno, bale, indezakezu bai, oso ondo, nik ez dut egingo. Are askeago gara. Nahi, alkorta zein zure maite duta? Ba, pila bat neuzkan buruan, baina atzoko arratsaldearekin geratuko naiz. Neraman egun nahiko zoroa, ezin konzentratu, burua pixka bat saturatua. Eta gurasoenera joan nintzen, Donostiara, itxasertzean paseo bat, patata braba batzuk mejilloneran, kalean topatu nintzen bestela elkarrizketa hoiek eukitzeko aukerarik ez daukagun ezagun batekin, eta goxo-goxo joan nintzen etxera. Beraz, maite ditut gurasoak, eta ekaitza datorren arren, ba, preste egongo garala. Alaren aia, behin mejillonera joan da, eta burdinaren gabezia eukita gorputzean, mejilloi batzuk ere eskatzea bazen dituen, ez? Ez. Entzuleo, guztu dut maite guztiak kontatu ditugula, eta bizi-bizi Gasteiza egingo dugula salto segituan, Josune Belez den Mendizabalek gurera ekarriko digulako, aspaldiko partez eta gogoz jasoko dugun, besoinuak tartea geratu hemen, eta segituan Gasteizetik zuzenean Josune Belez den Mendizabal. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Porque sé que no sé la costa entre el infierno en los estados de sitio. Porque sé que desconoce el olor del amoníaco recubriéndote el espanto, porque nada se detiene. Gernika margoaren kokapenaz, kokapen egokiaz, negoziazioaz, balio artistiko eta sentimentalaz mintzo den egun hauetan, besoinuari hasiera ematen diogu Radio 3ek sortu zuen 11 kontzertuen zikloarekin, Suena Gernika izenekoa. Gernikako bonbardeaketaren 80 urte betetzen zirenean, eta gonbidatuen artean Rosalia eta Belako egon ziren, besteak beste, baita Eskirlak ere. Eskirlak Niño de Elcheren ahotsean jo zuen Destruidnos juntos, eta kanta horrekin hasi nahi izan dugu gaur. Baina Niño de Elcheren ahots eguneratuagoa, elkarrizketa formatuan alegia, sakona ez sentimenduz baizik eta buruz, honakoa melomaniak zikloari amaiera emateko martxoko azken astelenean, Monterronso kulturgunean Gasteizen lapurtutako hitz hauek. Una familia de un pueblito de Granada, Montejitra. Ellos llevan muchos años trabajando en Elche por el boom del calzado, de las fábricas de calzado. Y es verdad que el contexto musical, bueno, mi padre es un pequeño aficionado al flamenco, cantaba en las fiestas familiares, mi tío tocaba un poco la guitarra, mis primas cantaban. Bueno, este contexto un poco mítico, tópico del andaluz, lo que canta cuando puede, cuando le dejan. Bai, Inigo, zuk esan duzu, aspaldiko partez ez da, martxotik joan zaigu bai denbora. Audioak jasota uzten ditut nire telefonoan, kaletik noala, hitzaldi batean nagoela, kontzertu batera gerturatzen naizela, soinuak harrapatzen ditut. Bai, onartu behar dut, bai menigabe. Barkan azazue inoiz hemen zuen ahotsa, zuen melodia zarata entzuten baduzue. Eta 15 behin egiten dudan sasi zutabe, sasi poetiko, sasi melodia den honetan, ahaztu egin zait apirilaren 4ean grabatutako hau nun izan zen eta zeri erantzuten dion. Inkognita erabat eta bueltak eman dizkiot benetan, Zinez, orain datorren hau ordea klasifikatua geratu zen, egunean bertan bai.
horrela izendatu nuelako hondartza, pelotitas, garagardoa. Baitu dituzue, hiru kontzeptu horiek, ez da? Baina, nolaz dia, nabarmenduko, ez? Hondartza, pelotitas, garagardoa. Bakarra naiz palen soinuen ja kardiaka jartzen dana, kala idiliko batean entzutean indignatzen dena, ez dakit nire buruarekin haserretzen naizen, edo ulertzen ez dutenekin, olatuen soinuarekin nahikoa dela nahikoa, oasi bat dela gure buruak eta gorputzak abandonatzeko, tak, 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 bueno, glu, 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 psss. Eta garagardolata ere mastrakatu dut. Hondartzatik altxatu eta giroz aldatu dut erabat museo barrenan. Bisita egiten ari den taldetik ez oso hurbil, ez da ere oso urrun, aditzen egon naiz bai disimuluan. Nire aurreko bitrinari begiratuta, begiak argazkietan, baina belarria azalpenetan. Ea oporrak ez direla ez deskantsatzeko, ez aurrezteko, ez da mehetzeko ere entzun diot behin baino gehiagotan nire izebari. Ala bedi, edo ala jaina, ez dakit zer esan. Baina erabaki orduko, Pasko astea agurtu eta jatorria naiz berriro. Joe, eta orain zara eta gehiago, etxepareko etxe bizitza blokean 2 solairuetan obretan ari dira. Osea, ez bat, ez, bat eta beste bat. Eta lehen solairutik bera botatzen dituzte apurtutako altzariak. Batur beste bat. Bueno, entzuten duzu, hainbeste zaratarekin ezin isiltasunean irakurri. Ruben Sánchezek hemen duela urtebete aurkeztu zigun bere Inazio Aldekoa ipuin lehiaketaren saria izango zena, urte bat pasa da bai, eta liburuak argia ikusi du, eta aurkeztu ere egin du Liburutopian. Duten idazleak, ni neu orain, baldago gauza zilbor zalea hori. Zilborreko bideo bolatxoak atera eta jendeari erakustea baino. Bueno, ez jarri horrela, Ruben. Denok ez baita haukagu bolatxoak zilborrean sortzeko gaitasunik, eta bestenak, egia esan, grazia egiten digute eta lilura ere sortzen digute. Mundu guztiak du izenburua, Rubenen liburuak, eta Rubenen liburua irabazle honek, etorkizuneko bidaia distopiko bat proposatzen digu. Nire ustez errealegia da Ruben jaso duen mundu berri hau, eta portugesez ere hitz egiten ikasi du bere lagun berriarekin. Está bem, obrigado, tchau. Imagina, vai dar tudo certo. Depois me conta como foi, tá? Tô torcendo pra você. Bueno, alaxe, aurkezpenean ere Ruben Sánchezek kanta egin du. Aldez aurretik justifikatzuz, duela 20 urte, ez duela gitarrarik hartzen, bla, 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 txor, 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 obladi, oblada, pipipi, popopo. Baina hemen laguni, berrizten, zoritxarra zorion, labanari esker mila gaizki utzi ninduen dina. Pareko tabernan karaokean zeudenei 5 axola, gitarraren soka eta afinazioa. Tabernako bikoteak baino asko hobeto egin duzu, Ruben, benetan, zu nahiko lotxati eta beraiek oldarki edo oioki ez dakit zer esan.
Bueno, onaino, aste honetako be soinuak dakarrena, soinuen matrakarekin edo, matraka baino txuntxunarekin beste nonbaitera joango naiz oraingoan. Txuntxunarekin tropeten soinua hauxe da gure patroiaren eguna, ezta? Hala dio kantak. Prudentziaz gomendatzen dizuet ibiltzea datozen egunetan Arabar aldetik baldin bazabiltzat. Josune Belez de Mendizabal, muxu ondi bat Gasteiz inguru hortara. Zain osko. Bai, berdin, agur! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Bazen behin, Euskal Herriko herriska batean, Nun gelditu gara lagunekin, Pirrit? Zeraingo parkean. Katzi porreta, hor dago itxasontzia! Herri edo auzo txikiak dira Aduna, Alkiza, Altzo, Larraul, Albiztur, Berrobi, Bidania Goiatz, Errezil, Lizartza, Abaltzizketa, Ikazei eta Itxasondo, Olaberria, Ongiozar, Ezkio Itxaso, Gabiria, Zerain, Aizarna, Aizarna Zabal, Arroa, Itziar, Oikia, Zizurkil, Aginaga, Ereñozu, Igeldo, Zubieta eta Berastegi. Txikiak izateak ez du nortasun gutxikoak direnik esan nahi. Badute zerbait komunean aipaturiko 28 herri eta auzoek. Eskola txiki bat dute handi egiten dituena. Gaur Tolosan ospatzen ari diren Gipuzkoako eskola txikien kirol topaketaren aitzakian etorri dira gurera laborategira, aurten erronka berezia duten Zizurkilgo mendigain ikastetxeko ikas komunitateko kide diren Leire Iraola Urbieta eta Naia Alkorta Elezgarai. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon. Zer modu zabete, imaginatzen dut egun hauek nahiko ez dakit kaotikoak edo gauza asko egin behar diren egunak izango direla, ezta? Bai, ja pixkat atzea kontaketakin hasita gaude, eta oain arte gauza hundik eta antolatzen da ibiligean bezala, ja hasi gea giltzak nun utziko etxeu eta olako gauza txikiko baita antolatu nahian, eta bueno, egia esan bai, ja azkeneko astero bilera bat obidazkau, eta ja topea gabiltza.
Bueno, mendigain eskola txikia dela esan dugu, zerk egiten ditu desberdin eskola txikiak? Bueno, gehien bat, herrita auzo txikitan noen eukitzia eskolak, ematen duna da herriai bizila. Herriko taberna bezala, eskola eukitziare oso importantia da. Eta eskola herritarra izatia da berezitasunetako bat, herriakiko atxikimendu berezia eukitzea, eta balanda ere mutan daude, jende gutxi dira, orduan, gutxi bizigea, orduan adin anistasuna da gehiena, igual kanpotikan behiratuta gehiena entzatzen gauza bat, gadiez gure eskolan 2 urtetik 12 urte bitarteko ikasleek elkarrekin egoten dira. Horretaz gain, eskola txiki bakoitzak bere ingurunea eta bere ezaugarrien araberako proiektu pedagogiko propioak dauzkate, eta horrek ere berezi egiten ditu, ez? Azkenean, aurrek ikasten dute beraien inguruaren baldintzen arabera, beraien ezaugarrien arabera, eta eskola batzuetan bagian haundi asko daude edo txiki asko daude, eta horrek ere asko baldintzatzen du beraien egunerokoa. Zein dira baloreak edo esango du balore bereziak eskola hauen oinarrietan zintzu, ze balore daude? Bueno, eskola hauetako gehienak arnasgunetan daude, eskola txikiak dira, beraz euskara oinarrizkoa da, ezkidetza ere lantzen da, azkenean landa eremuetan egoteak ere badauka nolabait arrisku hori, ez? Genero bidezko banaketarako eta eskoletan lantzen da, aurrak ezkidetzan estea, eta bestetik laguntzen du natur eremu horretan egoteak naturarekiko atxikimendua eta balore ekologikoak ere lantzea, ez? Orduan, badira eskola batzuk bizitzarako aurrak prestatzen dituztenak, tailerretan eta antolatzen direnak, beraz, ohikoa da bapatean umeak aroztegian etxerako txakurraren etxetxoa ikusten egitea, edo sukaldean irakasleen menua prestatzen egotea, ez? Hortaz, ikaskuntza bera ere oso praktikoa bihurtzen da. Gaur aipatu dugu, Tolosan elkartu direla, esango dugu eskola txikiak, Gipuzkoako txoko desberdinetatik etorri direla aurrak, eta zer ospatzen da zehazki gaur Tolosan? Aipatu dugu kirol topaketak, zergatik kirol topaketa batzuk? Gehien bat, guraso koordinakundetikan daula sortu zen eskola txikin saretze hau, guraso batzuk ikusi zuen 80. hamarkada bukaeran, bazeola alako, azkenen eskola txikik izateak jende gutxi zeate, eta nunbait jahute zeanen entzuteko baita ez da berdina. Handi bat entzun edo txiki batzu entzun. Orduan, ikusi zuen behar bat elkartzeko, eta hortikan hasi zian festa antolatzen, eta baita ere, adibidez, gorputzezik eta klasek edo inberdianen, egia da, gutxi gehala. Orduan, bai daudela, denak ez gaude egoera berdinetan, badaude 20 ikasle inguruko eskolak, eta badaude 60 gehiago, 70 ikasleko eskolak, orduan denok ez gaude egoera berdinetan, baina bai da, leku bat, talde handi baten kirol topaketak inez jendia ezautu, eta elkar ezagutzeko. Topaketen inguruan, esan dugu, ezta? Kirol, ezagutzeko modu bat izango dela, gaurko topaketa horiek. Gero baita, ekainaren 14an ospatuko da, esango dugu, Gipuzkoako eskola txikien festa, egun horretan ere egingo dira horrelako jolasak edo, bezalako ekintza batzuk, elkarren artean ezagutzeko? Bai, topaketaren aitzakia saretzea da, Leirek esaten zuen bezala, eta elkarra harremantzea.
kirol desberdinetan arituko dira eta eskola txikien festaren aitzakian ikasturtean zehar erronka desberdinak egiten dira eskolak proposatuta eta azkeneko erronka justu gorputz hezkuntzari lotutako erronka izango da, ekainaren 14ean egingo dena eta bertan jolasak eta kirol desberdinak probatzeko aukera izango dute, beraz badu topaketarekin lotura eta gaur ikusten dutenaren araberako aldaketak ere egongo dira ziurrenik ekainak 14ko jolas horietan. Azkenean topaketan 26 eskolak parte hartzen dute, 28 eskola direla esan dugu eskola txikiak, baina ikasleen adinarengatik 2 eskola kanpoan gelditzen direnez. Eta badu berezitasun bat egun honek ere bai, topaketaren aitzakian eta autobusa hartu behar denaren aitzakian, autobusen kostua altua denez, eskola askotako ume guztiak etortzen dira Tolosara, beraz topaketan 3. mailatik gorako aurrak ikusiko ditugu, baina kaleetan eta parkeetan txikitxoagoak parkez parkeko plana egiten dute eta Tolosan bazkaltzen dute eta egun pasapolita izaten da, beraz saretze hori topaketa zaratago joaten den zerbait da, elkarrekin eguna pasatzen duten eskolak asko direlako. Barkatu, bai. Aipatzeko baita aurten, berezitasun bezala zitzurkilen berriz hartuko deu, parte hartzen goizen, festa egunen parte hartze jolas hauek antolatzia, ze guain dela urte desente hola funtzionatzezun eskola txikin festak, baina pandemia dela eta urte baten kale ointzan eskola txikin festa gabe gelitu ginean, eta horren ondoren bai gertatu zen festa pixkat individualizatzea, goizen puzgarrik eta olako gauzak eotezian, baina etzan eoten eskola arteko jolasik. Orduan bai izan da guraso koordinakundetik etorrian gauz bat berriro berrartzeko beharra ikusi dela. Orduan aurten izangoa urte askota gero goizen egongo diala jolas parte hartzaile hauek eskola txikin festan. Uste dut momentua badugula, gaur Berazubi estadioira jo eta Xabi Arrieta lankidea antxe dugu. Xabi, ze giroari zarete bizitzen bertan, hemen ari gara, nolabait arduradunekin hau guztia kokatzen, baina zu bertan zaude, eta uste dut, aur eta gaztetxoz inguratuta eta giro bizian. Inigo ala da, hemen txegaude Berazubiko estadio honetan, nik ere da pare bat buelta eman ditut jendea ondo aurkiteko, lokalizateko, baina lortu elkarrizketaren bat, hemen daukagu umetxo bat, Irati Teieria izenekoa. Zertara etortzatu, ze ilusioz hartu zute proba hau? Kirola itea, zenei asko gustatzen kirola itea. Eta gero, zei eskola txikitatik etorrizea, nondik zatuzte? Ezkio itxasoko eskolatik. Eta proiektu hau, zaitu beste eskola txikitako jendeakin eta umekin elkartzea. Ondo aizia pasatzen, edo zenbat erainoko plana daukazute hemen? Nahi asko gustatzen zaite, etortzea kirolaitea eta beste eskolatako kezautzea. Eta hemen ikusten dago, pila bat umetza dela, pila bat kirol posta daudela, zein indituzu, bakizu bakoitzean zea izaten diten? Niko oinarte indituz toka, dodgeball, marraztea jolas kooperatibok eta oainin bardet luzera jauzia. Eta gehiena, zein gustatu zaitu? Dodgeball. Eta gutxiena, zein esan ez du, nahi hau ez zait gustatzen? Toka, ze oso txarra nahi. Bai, ez ez asmatzen tokai txapakin jotea? Igual, mejoratu. Igual beste vuelta bat eman eta jolastu pixka gehiago. Bai, praktika da, nire bai oso txarra nahi. Orduan, praktika pixkatekin hobetuko dugu. Bai, igual. Inigo hemen lehen elkarrizketa, beste unmeren batekin saiatuko gara, antolatzaile batekin lortzen, bitartean bueltak ematen jarraituko dugu. 800 metroak osatu dituzu dagoeneko Xabi Arrieta, ez dakit 5.000 metroko markaren bila edo bazabiltzanan bueltaka Berazubiko estadioan, Ezkio itxasotik iritsi da Irati eta arekin aritu zara, izu jator eta iztun, beraz, begi ona izan duzu edo bintzat errex konektatu duzu, mikrofono batek beti ematen duelako alako susto sentsazioa. Xabi, aipatu dugu, 500 gora ume dabiltzala gaur Tolosan, dendenakan Berazubin dauzkazu, ikaragarrizko giroa eta ez dakit, energia egongo da han zelaian eta pistan, ez? Bai, hemen Berazubi umez gainezka dago, antolatzaileak ere bai, irakasleak, eta esan dezakegu, estudioan asko komentatu egun gai bat, hemen bai dagoela ejertzito bat.
Xabi Arrieta besterik baduzu, eskatu pasoa, eta nik hemen preskutxan izango zaitut, behar dugunean, berriz ere zurekin bat egiteko ados? Ados. Eta hemen barne humorea erabili du Xabi, baina entzulekin ere elkarranatu behar dugu. Atzo, jeupe, egitasmoko arduradun, Joxan Aramaiok, ejerzito hitza erabili zuela, nahiko hizkuntza belikoa ere iruditu zitzaigun, eta ez inokatu, gerora hemen gure barne katxondeoa edo izan genuela ejerzitoaren kontura, eta hortik Xabiren adierazpena. Ez dakit nik hemen gurean dauzkagu hizketan eta nolabait festa guzti honi alako sostengua ematen leire iraola eta nahi alkorta. Ez dakit enbidia puntu bat daukazuen, gaur berazubin egon nahiko ote zenuketen edo ederki zaudeten han daudenek energia hori kudea da ezatela eta zuek hemen, zein da puntua? Bueno, gaur jaieguna daukagu, ez da? Leno aipatu zuen maite duten momentuna. Bai, nahi ez maite duterako momentua daukazu zuk leire oraintxe. Nik maite dutena da jundaneko 8 bat urtean ama izan bakarrik eoteko denboa eukitzia. Eta gorkoa bat horretarako egun bat, beraz. Tarteka olako egun bat gustu hartzea. Así que gaur aprobetxatik mango du. Alago aldatu gara. Zizurkilera itzuliko gara berrize. Zuen eskola itzuli da, badakigu erronka bat duzuela. Zein da erronka hori? Bueno, 28 urteren ostean, eskola txikien festa antolatzea dagokigu, Gipuzkoako eskola txikien festa, urtez urte herriz herri aldatzen joaten den festa da, eta leirek aurreratu duen bezala, apur bat gainezka gaude jada, ekainak 14 gerturatzen ari zaigu, eta polita egin nahi dugun egun bat da, beraz horra gabiltza, batzordeetan antolatzen. Ez da ohiko beste eskola edo ikastolen festen antzeko bat, baizik eta hemen helburua saretzea da, eskola txikietako familiak elkartzen gara nagusiki, eta herri osoak parte hartzen duen festa bat da, beraz, esan genezake parte hartzailea izateaz gain, lan askoko bide bat dela, eta egun polita izatea espero dugu, eguraldiak errespetatzen gaituen. Bai, tokatzen zaigu urtero herri bati antolatzia festa, baina beti izaten da eskola txiki guztien festa dela, naiz da urten zizurkili tokatu antolatzia. Eta 88 tokatu zitzaigun herriko aur bezala bizitzia, eta guain tokatu zaigu guraso bezala antolatzea. Aizue, bertan gertatuko denaren inguruan segituan ezertzeladaren bat edo eskatuko dizugu, konta daitekena konta diezaguzuen, baina Xabi Arrieta berazubin beste gazte batekin, beste ume batekin daukagu. Xabi, aurrera! Bai, hemen umeak asko animatzen dira elkarrizketak egitera, hemen zante famosoak egiteko direla. Zure itena nola da? Eki. Eta ze ikastolatatik etortzea, urrutitik zatoz? Ez, arrutik. Eta hemen pista inguruan hainbat kirol dazkagu, leheno neska batekin hitz egiteko aukera izan dugu. Zuri gehiena zein gustatzen zaizu? Dodgeball. Eta gutxien, zein esango zehala hemen txarren asatekotan? Dana gustatzen eski baino salto itekoana. Bai, zaizu asko gustatzen? Gustau bai, baino gutxiena. Eta arrazoia zein zaiteke? Ez da. Eta hemen, mejora gehiena, ze ariketatan ikusten duzu. Zerbait hobetu daiteke? Ez, nahi da notatzen. Eskerrik asko elkarrizketa hau egiteagatik, Inigo entzun duzu, hemen umeak beti kirol ezberdinak aukeratzen dituzte, denetan daukate hor hobekuntza puntu hori, baina hemen jendea oso alai, denak korrika, denak jolasean, eta espero ezagun inorrek minez hartzea. Ez, seguru ez, eta etxera iritsiko direla, gurasoak pakia handi hartutako egun baten ostean, poz-pozik, nik aldera badaukat mailan botatzeko, akaso ni naiz dodgeball zer den ez dakien bakarra. Ni ere bigarren naiz. Eneko, bale, noa zu badizu? Nei sonatzeit, noiz baitin etela zuenketan, baina ni baloia eske zinet. Orduan, igual ja memorietik gendin dut. Pixka traumatiko bezala. Bai, bastante traumaukat baloiakin. Xabi Arrieta, zuk badakizu azaltzen zer dan dodgeball delako hau? Jakinez, baina hemen pistatxo batzuk eman dizkiate, ikusi dut buelta oso amaterakan berazuri fijatu naiz bakoitza zertan datzen, eta bueno, zerbait ulertu dut. Ados,
Naia, Leire, zuek badakizu zer den? Bueno, nik dokumentazio lanak egin ditut. Gorputz hezkuntzako irakaslearekin jolas hauek errepasatu egiten dituzte, arauak errepasatzen dituzte, denek bat egiteko. 17 kirol desberdinetan arituko dira gaur, eta dodgeballa da nolabait briletaren bertsio berritu bat, 3 aloiekin jolasten dena okerrez balin banago, agian ez da jolas hau, izan daiteke ez. Eta oso gustora jokatzen duten jolas bat da, baina hori, azkenean hemen balioa daukana da, gorputz hezkuntzako irakasle desberdinek antolatzen dute, eskola desberdinetakoek, eta ikusten duten beharren arabera, eskoletan identifikatzen dituzten beharren arabera, jolasak aldatuz joaten dira urtez urte, eta arauak moldatuz beraz, atzetik lan handia dago beraien partetik, eta hor ere balioan jarri eskola txikietan kirolak daukan garrantzia, eskola asko dira baso eskola formatuan aritzen direnak, edo mugizientzia, edo bestelako tailerrekin mugimendua bateratzen dutenak, eta badago hor gorputz hezkuntzari balioa ematearen balore hori leheno ez duguna aipatu, eta horrek azkenean osasunean daukan eragina zoragarria da. Bueno, ondo baderitzuzue, Jon Arrazola irakaslearen testigantza ere bilduta daukagu, eta hauxe elkarbanatu du gurekin. Kirol topaketak Tolosako Berazubiko futbol zelaian egiten diren kirol topaketa olimpiada batzuk dira. Aurtengo 23. ekitaldia izango dela iruditzen zait. Eta aurten adibidez parte hartuko dute Gipuzkoako 26 eskola txikietako 560 ikaslek. Aurreko urtetik gainera, eskola hau ez gain, Tolosako lanbide heziketako ikasleen laguntza ere izaten hasi gara. Eta egiten diren jolasak adibidez dira atletismoarekin zerikusia duten ekintza, izan daitezkena 50 metro korrikaen, esiak, altuera jauzia, luzera jauzia, sokatira, eta gero hau ez gain ere, gaur egun eskoletan egiten diren jolasak izan daitezke. Hori seria, dodgeball, baita ere harri-horriar, eta bar. Tira, bortxe genuen, Jon Arrazola irakaslearen azalpena, nolabait gaurko topaketa hauetan egiten duten horren inguruan, baina aizue, Leire, Naia, primizia bat ere badaukagu gor bigarren kafean gure entzuleekin elkar banatzeko, eta hau da, zuzen ere, Mendigain eskolaren abesti berria ere badela, lan handia eman dizuen proiektu bat, baina dagoeneko gauzatuta dagoena, eta izen aldaketa bati eta eguneratu behar bati ere erantzuten diona, ze kantu izan, bazegoen, baina nolabait, gaur egunera ere ekarri bartzen kantu hori. Bai, eta eskola txikien festaren aitzakian logoa Miruaga da, zizurkinen oso berezia den hegazti bat, eta hemen daukagu, paparrean, Miruari kantatuko diogu, eta, lan handia eman duen kanta bat da, Loatzo Musika Eskolak egin du musika, Unai Mendizabalen hitzak dauzka, eta Bukalai dantza taldeak koreografia ere jarri dio, beraz, ea gustatzen zaizuen. Entzuleo, kauxe kantua Mendigain gainean egan, eta gerora guk gure webunean ere zuen eskutara jarriko dugu, eta bertan horre kredito guztiak eta itortza guztiak ere behar bezala egingo ditugu, baina hauxe da kantua. Zabal desoak, zer ikusten da hangoitik. Gure lagunen babes goxoak, Egarazten gaitu pozik. Euritantak zenbatzen eta, odeien ertzak marrazten. Ametsak ureztatzen eta, ezinezkoak ikasten. Iru, biru, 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 zeru, zeru, zoroera. Iru, biru, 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 Mendigain gainean egan. gure eskolako hormazarre, itzegin alko balute. Lehen lapurtzen zituzten hitzek, garen egiten gaituzte.
Entzuleok hause kantua esan da bezala, gero gure webunean ere entzungai izango duzuena, eta noski, eskola txikien plataformetatik ere helaraziko dizuetena, mendigain gainean egan, eta leiretan nahiari, mil esker ematea bezerik etzaigu geratzen. Zuei, eskerrik asko. Naia, zu gero gurekin izango zara, beraz oso urtira zara joango, leire, nahi duzun arte, bigarren kafe bat ere hartuko dugu. Eskerrik asko. Eta gu bagoaz orain azken ordukoaren bila estudio zentraletara, ez Bilboko estudioetara, barkatu entzuleok, Itxaso Leon Kareaga lankidea, antxe dugu eta prest, eta segituan berarekin aritzeko modara, orain bai, Itxaso Leon, egunon. Kaixo egunon, agian gogoratuko duzue kasu hau, duela 2 aste sanduzelain hildako emakumearen bikotekideoia aske geratu da ikerketaren zain. Alde batetik epaileak aipatu du ezin duela dagoeneko frogarik aldatu eta emakumearen ihesaldia erabaki pertsonala eta zorigaiztokoa izan zela ere adierazi du. Hain zuzen, Iruñeko lehen auzialdiko auzitegiko emakumearen aurkako indarkeriaren ataleko titularrak aske utzi du sanduzelain bikotekideoia hilostean atxilotutako gizona, eztabaida gogor baten ondoren etxetik ihes egiten saiatzen ari zela amildu zen leiotik emakumea. Bere autoan argudio polemikoak ematen ditu epaileak, esan duenez, egia da inputatuak hilabeteak zeramatzala biktimarekin bizitzen eta harremanetan naiz eta babesa agindupean egon. Eta gaineratu du halaber gizonak atea itxi ziola heriotzaren egunean, baina etxe bizitzan pertsona gehiagok zutela ateko giltza eta zoritxarrez erabaki pertsonala eta zorigaiztokoa izan zela hildakoak berak hartu zuena eta ikertuarekin horrelako eztabaidak izaten baitzituen harreman hautsi eta berriro adiskidetzekoak. Ostegunean egindako agerraldi batean fiskaltzak behin-behineko askatasuna eskatu zuen, orain epaileak eskaera hori onartu du adieraziz, atxilotuak ezin duela jada frogarik aldatu eta jaso ditzaken zigorrek, aukera ematen dutela hain astunak ez diren beste neurri batzuk adosteko. 15 egunean behin epaitegian agertzeko eta helbide aldaketak jakinarazteko bete beharra ezarri dio hortaz. Autoaren arabera biktimak eta auzipetuak harreman sentimentala izan zuten eta emakumeak salaketa jarri zuenaren aurka tratutxarren delitu bat egotzi da. Prozedura horretan 2025ko irailean urruntze agindua ezarri zioten. Hori batetik eta bestetik ekonomia gaietan kontatu behar dugu Tubacexek 1,3 milioi euroko irabaziak iragarri dituela 2026ko lehen hiruileko honetan eta nabarmendu du hori oso urrun dagoela duela urtebeteko aldi berean lortutako 7,9tik. Aste honetan bertan ertearen aukera filtratu da. Ameriketako estatu batuek ezarritako mugazergek sortutako ziurgabetasunak markatutako testuinguruarekin lotu ditu datuok konpainiak horri ekialdertaineko gatazka gehitzen zaiolarik. Arabako industria audien eta produktuen fabrikatzaileak ostiral honetan eman ditu jakitera urteko lehen hiruhilabetetako emaitza hoiek salmentek ere 15,4 egin baitute behera. Iazko lehen hiruhilekoan 182,3 milioi izan ziren eta urtengo lehenengo hiruhilabeteetan 154,2. Badatu hauekin, Tubacex aldi baterako enplegu erregulazioko espediente aurkezteko aukera aztertzen ari da, esan bezala batzordeko iturriek aste honetan jakitera eman dutenez eta enpresa isilik mantendu da oraingoz. Hauek une honetan berritzeke genituenak eta 12etatik aurrera jarraituko dugu aktualitatearekin. Eskerrik asko Itxaso Leon Kareaga, guk aurrera egingo dugu, esan da bezala 12etan informazio gehiago hemen naiz irratian, eta bien bitartean, Noa Gaztainagare prest segituan, liburuaren nazioarteko egunari, atzoko egunari, behar bezalako aitortza egiteko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Atzo, apirilaren 23 izan zen, eta urtero bezala liburuek protagonismo berezia hartu zuten kalean zein dendetan. Liburuaren nazioarteko eguna 1995 ospatzen da, eta urte horretan UNESCO ezarri zuen. Irakurketa sustatzeko, eginen lan aitortzeko eta argitalpenen garrantzia azpimarratzeko. Eta batzuek galdetuko duzue, zergatik aukeratu zuen apirilaren 23? Arrazoia nahiko sinplea da. Izan ere, egun horretan hil zirelako literatura unibertsaleko 3 izen handi. William Shakespeare, Miguel de Cervantes eta Inca Garcilaso de la Vega.
Egun hau irakurtzaletasuna ospatzeko aitzakia ezin hobea da. Baina irakurleek eskuetan duten liburu bakoitzaren atzean askotan ikusten ez den prozesu luze bat dago. Izan ere, eskuetan dugun istorio bakoitzak bide luze bat egiten du irakurleengana iritsi aurretik. Idazlearen lehen ideietatik hasi eta argitaletxeen eskuetara heltzen den une horretatik aurrera prozesu konplexu bat jartzen da martxan. Irakurketa, balorazioa, edizioa. Baina nola erabakitzen da zein istorio iburtuko den liburu? Nola heltzen da eskuizkribitu bat apaletara? Zer pauso jarraitzen ditu manuskripto batek argitaratu izan aurretik? Horren inguruan galdetu diegu Euskal Argitaletxeei, besteak beste, Erein, Elkar, Txalaparta eta Sugari. Manuskrito bat jasotzen dudanean, nik irakurri egiten dut, eta aztertu ostean, ezezkoa edo baiezkoa ematen dut, ez? Baiezkoa baldin bada, edizio lan bat egiten dut, eta hori idazleari bidaltzen diot. Idazleak aldaketa horiek sartzen dituenean, eta pozik gelditu denean bertsio horrekin, hori zuzentzaileari pasatzen diogu. Zuzentzaileak zuzendu egiten du testua, eta ondoren maketatu egiten da. Eta maketa prest dagoenean, imprentara bidaltzen da. Uxu Errazkin eringo Argitaletxeko editorari ginen entzuten, baina Elkarrek ere kontatu digu nolakoa den prozesu hau. Proposamen bat jaso eta egin beharreko prozesua azten da azterketatik, bai? Jaso dugun testu hori aztertzetik, bai? Orduan editoreak egin behar duena da, irizpidez berdinen baitan jasotako proposamen hori aztertu bere egokitasuna, kalitatea, bai, eta beste bat irizpide aintzat hartu, baita ere ia jaso dugun horrek gure argitaletxean, gure edizio planean zentzua edo lekua bat duen ere, eta behin hori argituta, torre erabakia, ez? Eta erabakia izan daiteke, noski baiezkoa edo ezezkoa, bai? Kasu honetan, gehiago izaten dira ezezkoak baiezkoak baino, bai, eta ezezkoa den kasuetan, gurean, bai, guzti erantzuten alegintzen gara, eta erantzun hori arrazoitzen ere alegintzen gara. Ez da atsegina izaten, baina, bai, egin beharreko prozesu garrantzitsu bezala ikusten dugu. Bai? Eta aldiz, baiezkoa eta egokia ikusten baldin bada proposamena, hor aktibatzen da, liburua sortu arteko prozesu guztia, ez? Egile horrekin harremanetan jarri eta editore egile harreman hori ekin, bai? Eta hor, azkar izan da, izango litzateke batetik edukiari forma emateko lan prozesua bideratu, edukiaz gaindi ere, liburuari berari ere forma emateko prozesua ere aktibatuko litzateke, non hor bestelako kide batzuk ere parte hartzen duten prozesuan, izan daitezke ilustratzaileak, diseinatzaileak eta beste. Eta behin hori amaituta, etorriko litzateke, inprentaratzaren fasea, eta behin fisikoki jasotzen dugunean liburua, berau merkaturatzeko prozesua abiatuko litzateke, eta dagokion sustapen edo promozio ekintzak martxan jartzea. Hoxe litzateke askarra salduta, proposamen bat jaso, eta ze ibilbide egiten duen argitaletxe baten baitan. Iraultzaile batek anelidoak ikertzen Liburu bat eskuetara heltzen denean, askotan hazten dugu atzean dagoen lan guztia. Manuskrito bat jasotzen den unetik, argitaletxeek irakurketa sakona egiten dute, balorazioa eta ondoren aukeraketa prozesu bat hasten da. Ez da erabaki azkar bat, testu bakoitza aztertzen da, egokitasuna, kalitatea eta argitaletxearen ildoarekin bat egiten duen ala ez kontuan hartuta. Horregatik, askotan idazleek hilabeteak edo urteak itxaron behar izaten dituzte erantzun bat jasotzeko. Kaixo, ni Jarginaritu naiz, Sua edizioak argitaletxeko arduraduna.
Galderak hauexek, zein da manuskrito bat jasotzen duzuenean egin behar duzuen prozesua? Testua editoreak hartzen dugu eta lantzen dugu, zuzenketa ortotipografikoari eta estilokoari ekiten diegu. Zalantzaren bat sortuz gero, egilearekin hitz egiten dugu, harremanetan jartzen gara, eta testua prest egotian, diseinatzailearen eskuetan jartzen dugu, horrek maketatzeko. Maketaratzeko, diseinatzaileak aurretik mapak prestatu ditu eta argazkiak ere aukeratu ditu. Testua, argazkiak eta mapak eskuartean edukita, liburua egiten du eta gero egileari bialtzen diogu, bere onarpena eta zuzenketak jasotzeko eta horren ostian, inprentara doa. Zein dira historian gehien saldu dituzuen liburuak? Badaude batzuk eta oso ezberdinak. Pirineos, Guía de los 3000, Rutas para descubrir árboles monumentales, Guía de huellas, señales y rastros, Los secretos del choco a su cocina, hori ikusten dozuenez anitzak. Hoiezek aipatuko nituzke historia luzeko liburuak dira. Prozesu horretan editoren lana ere funtsezkoa da. Testua landu, egokitu eta azken emaitza ahalik eta onena izan dadin. Baina prozesutik harago galdera nagusi bat dago. Nola dago gaur egun euskarazko liburuen merkatua? Azken urteotan aldaketak egon dira, baina badirudi irakurtzaletasunak bere lekua mantentzen duela. Naiz eta erronkak ere handiak izan. Digitalizazioa, ohitura aldaketak edo hizkuntza gutxituen egoera bera. Nagoela natura zinguratua Alderdiaren kongresu batean baino Esanen nuke txalapartan badirela titulu batzuk, orain dela asko argitaratu izanagatik ere, gaur egun funtzionatzen dutenak, eta horietako batzuk dira, adibidez gazteleraz Jokonda Beliren La mujer habitada, edo gatazkaren inguruko baten bat, euskaraz berriz, Joseba Sarrenandiaren Kolosala izango da, eta Jon Maiaren Rio Mundo. Horiek dira gaur egun ere asko saltzen ditugunak. Argitaletxeek azpimarratzen dute komunitatearen garrantzia eta euskeraz irakurtzen duen publikoaren fidelitatea. Gehien saldu ditugun liburuen artean, Toti Martínez de Lezearen novelak egongo lirateke, eta baita Nur bildumako liburuak ere, Bernardo Atxagaren Obabakoak, adibidez, Ramon Saizar Bitoriaren Eun metro, Angel Ertxundiren 16. Aidanez, zerrenda horretan egongo litzateke ere Jon Arretxe, Ture sagako lehenengoekin, adibidez, Arantxa Urreta Bizkaiaren Kuaderno gorria, eta idazle berriagoak sartzearren, Alaine Agirreren txandakako bilduma, Maren Libe Oieretan, eta Nerea Loiolaren Eskapu liburuak. Ikuspegiak ez dira beti berdinak, baina denek bat egiten dute ideia batean. Euskarazko liburugintzak bizirik jarraitzen du. Historiari begira jarrita, badira arrakasta handia izan duten lanak ere. Irakurleen gustuek ere markatzen dute merkatuaren norabidea. Eta zenbait liburuk arrasto handia utzi dute urteetan zehar. Nik euskerazko liburuen merkatuaren irakurketa egiteko bitan banatuko nuke, bai? Batetik hitz egingo nuke eskaintzaz, bai? Eta bestetik hitz egingo nuke eskariaz edo liburuen hartzaile masa horretaz, bai? Orduan, eskaintzara etorrita, iruditzen zait, euskerazko liburuen eskaintza oparo bat dugula egun, bai kalitatez, bai kantitatez, bai nolabait heterogeneoa den eskaintza bat, ez? Denetik aurkitu dezakegu ia, proposamen berriak ditugu, sortzaile berriak ere
agertzen dira, beraz, eskaintzari dagokionez, nik uste, esan dezakegula, eskaintza potente bat duela gaur egun euskarazko liburu gintzak, eta hori indarrean edo balioan jarri behar dela uste dut. Bai? Aldi berean eskaintzara etorrita, eskaintza horri dagokio erdaeretan egiten diren liburuen eskaintzarekin lehiatu beharra, ez? Gure kasuan, gaztelerarekin, frantsesarekin, eta baita ere, esango nuke, ingelesarekin ere lehiatzen dugula, ez? Eta kasu horretan, euskarazko eskaintzaren ikusgarritasun gaitasun hori nekeza da, ez? Izan ere, kuantitatiboki askoz ere handiagoak diren eskaintza batzuekin lehiatzen dugu, eta horrez gaindi ere ikusgarritasun estrategietarako edo ikusgarritasun ekintzetarako gure aldean indar handik duten hizkuntzekin ari gara, ez? Eta adibideak jartzearen sare sozialetan esaterako gure liburuen presentzia edo bestelako hizkuntzatan egiten diren liburuen presentzia ez dago alderatzerik ere, ez? Beraz, eskaintzari dagokionez hori, ez? Nik eskaintza potentea bezala ikusten dute euskarazko liburuen eskaintza, baina badu, ondoan ditu beste bi eskaintza, gutxienez, bi hiru eskaintza beste hizkuntzetan indartsuagoak direnak, eta hor, badagokigu gurea balioan jartzea eta indarrean jartzea eta ikusgarri egitea. Elkarren ekarpenetik txalapartak egin duenera. Euskal Herriko edo euskarazko literaturaren merkatuak baditu berezitasunak, ez? Batetik dagolako irakurtzaletasunaren krisia edo ditzen aldioguna, geroz eta gutxiago irakurtzen delako, edo horrela diote adierazle guztiek, baina bestetik ere hor dago, ez, gurea hizkuntza gutxitu bat dela, eta berezitasun horiekin hala ere uste dute, Euskal Herriko argitaletxeok indar eta ahalegin handiak egiten ditugula, eta tarteka ere lortzen dugula irakurlengana heltzea. Beraz, katza eta piperra, irakurleak geroz eta gutxiago, baino gero kalitatea eta esango nuke oso momentu honean dagoela literatura gaur egun. Arrakasta horiek askotan ahoz-ahoz zabaltzen dira eta komunitateren bidez indartzen dira. Eta gaur bezalako egun batean ezinbestekoa da galdera bat egitea. Zer irakurri? Liburuaren eguna ospatzeko argitaletxeek euren gomendioak ere partekatu dituzte. Gomendio bat emateko eta konpromisoetan sartu gabe, azkena kaleratu dituen bi liburuak gomendatuko nituzke, batetik Jurre Ugarteren Arakinaren alaba, eleberria, eta bestetik, azkena kaleratu dugun Idoia Fraile Ugalderen Arranoaren luma eleberri berezia gomendatuko nituzke. Liburuaren egunerako aste honetan aurkeztu dugun liburu bat gomendatu nahi dut, Maixa Zugastirena da, eta izenburua da Itzala gaixotasun baten kronika. Zaila da gomendatzea, eta ez dakidelako zein aukeratu. Batez ere zaila egiten zait gomendio bat egitea, uste dudalako irakurle bakoitza bere gustua dituelako. Nik batzuk botatzearen, aurrentzako berriki atera dugun Karakola eta Barean, edo Maiare Txoperenaren zaldi bat, edo gazteleraz, Elde den Aralba. Baina dena den, gomendio bat egitekotan, gomendatuko nioke irakurleari gerturatu dadila bere auzo herriko liburu dendetara, eta bertan aski ongi ezagutza dituzte tituluak, eta beraz aski ongi ere egingo dizkiote gomendioak. Aukerak askotarikoak dira, eta gustu guztietarako proposamenak daude. Beraz,
gaur liburu bat eskuetan hartzen dugunean gogoratu dezagun ez dela soilik istorio bat. Atzean badago lan kolektibo bat, isila baina funtsezkoa. Eta agian, gaur bezalako egun batean, momentu egokia izan daiteke horri berri bat ireki eta istorio berri bati aukera bat emateko. Un nou dia t'ha abraçat, et lleves i no saps que enyorarem. Eskerrik asko, Noa Gaztaina Oiarbide. Són les que ens han portat a viure aquest present, que jo no en sóc conscient. Si m'esperes allà fora et cantaré. Escriurem que tot no va ser fàcil. Eta mendik aurrera egin aurretik, gure eskerrak Erein Txalaparta, Elkar eta gurekin izan den Sua argitaletxeetako arduradunei gurekin euren hausnarketak eta elkarbanatu eta nolabaiteko erreportajea osatzeko materiala ekartzegatik. Marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Ta orain dena amaitu dela ez zaude men nirekin oso ezberdin zaude. Kajoi baten gorde dituzu kabesten zen Izaro eta Miki Nuñezen Escriurem honekin egingo dugu rengo minututxoa eta segituan Naia Alkorta Elezgaraiekin bestelako gaietan murgildu behar dugu orgasmoa izango dugu izpide. Kantatuko dut beti Ta idatzi denezea izan erreza Gure bizitza kantatu horri baten Oraindik baditut egunak zuretzat Kantzita iraganeko irrifarez Ta idatzi denetzera izan erreza Gure bizitza kantatu horri baten Lo hartuko dugu izarra kontatzen Atzo joan ziren horiek oroitzen Va ser fàcil, t'estic cantant la nostra història en un paper. Marxaré recordant tots aquells dies, no lasciando unint-nos una estuga bé. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Begiek hasitakoa Karraitu duten lehen hitzek Musikaren erritmoan Tangoan bat egin dute gorputzek Desioa usaindu du Naia Alkorta Elezgarai, egunon berriro. Barkatu, egunon berriro. Eguerdion. Bueno, ja eguerdi horbiltzen ari da bai. Hendik 11 eta 24 dira, hortxe. Alboan Zure bizkarra eta nire bulara Sabean bera datorki dardara Zatoz irrintziot xuxurlatu nahi dizut Gaur genero arrakalak beste arlo batean duen inpaktua hitz egitera nator eta apur bat bero, orgasmo ez arituko naiz eta nahiagoko nuke arrakalatik ez hitz egin behar izatea, baina Inigo, Eneko, Noa, noiz izan duzu zuek azken orgasmoa, kontatu nahi baldin baduzuen, noski? Nik ez da gitatzu edo gaur goizen. Zalantza dauket, gaur goizen pixka nuboso dauket, egia esan. Baina, orgasmoaz ari zarenean, ez duzu zehaztu bakarrik edo konpainian den. Orgasmoaz, orokorrean. Ez dut gaur goizen. Osondo. Zertaz, ari naizen zehazte aldera, Euskaltzaindiaren hiztegira jo dut, orgasmoaren definizio bila. Sexu atseginaren goien unea. Orgasmo batek astindu zuen, kanpo eta barren. Orgasmoa izan ondoren, lasaitasuna eta baretasuna datoz. Ez dakit hau idatzi duenak inoiz orgasmorik izan ote duen edo ez, nireak apur bat desberdinak dira definizio horrekiko eta badazpada jakintza kolektiboaren entziklopedia askera jo dut. Orokorrean, sexualitatea askea ez bada, ez zaidalako gehiegi gustatzen.
Wikipediaren arabera, giza sexualitatean, orgasmo deritzo, sexu kitzikapenaren puntu gorenari dagokion erantzun fisiologikoari. Aurretik metatutako tentsio sexuala askatu eta sexu atsegin sentsazioa izaten da genitalen inguruan. Orgasmoa gertatzen den bitartean, taupadak eta arnasketa maiztasun eta intentsitatea handienera iristen dira. Era berean, gihar tentsioa handia eta uzkurtzeak gertatzen dira uzkiaren eta genitalen inguruan. Gizonezkoetan isurketa gertatzen da eta emakumeetan ere, kasu batzuetan, G puntuarekin lotuta egon daiteken orgasmo likidoa ere gerta daiteke. Erantzun fisikoaz gain, askotariko erantzun emozionalak ere gertatzen dira. Zeinek intentsitate handiko plazerraz gain, oihuak, lantua eta irria ere eragin dezaketen. Hau, gertuago dago nire orgasmoetatik behintzat. Pertsona asko harritzen dira emakumeen isurketa hitz egiten dugunean. Emakumeen orgasmo likido horri squirt deitzen zaio eta horretaz hitz egiteko kodeetan squirter Pokemona agertzen da maiz sare sozialetako mezuen kriptatuetan. Kontua da, ez dugula apenas hitz egiten gauza hauetaz, eta emakume askok lehen eskuirta dutenean txizak alde egin diela edo haurdun daudela urak hautsi dituztela pentsatzen dutela. Ohikoa da haurdunaldia izatea lehen eskuirten garaia. Sentikortasuna areagotua egonik orgasmorik onenak maiz garai horretan gertatzen direlako. Ni, gogoratze soiak tentsioan jartzen hau pentsa. Haurdunaldietarako gauzarik onena zalantzarik gabe, niretzat sexua izan zen. Orgasmo horiengatik inork haurdun geratzea pentsatu badu, gogoratu, gero aurrak hasi egin behar direla, eta asko jaten dutela nerabezaroan. Orgasmoari begira jarri eta Journal of Sexual Medicine aldizkarian ikerketa oso interesgarri batekin egin dut Tupust. Tupust diot, apur bat zaplastekoa izan delako datu hauekin topatzea, naiz eta egia esan, emaitzak apur bat esperotakoak ere badiren tamalez. 645 emakumeei egin zitzaien jarraipena ikerketan. Bataz besteko adina, 30 urtekoa zuten eta 20 herrialdetakoak ziren. Harreman heterosexual monogamoetan zeuden denak. Datu hau garrantzitsua da, konfiantza eta elkarrezagutza altuko harremanak izateko aukera gehiago daudela ondoriozta daitekelako. Gizonezkoen orgasmora heltzeko bataz besteko denbora, 5 eta 7 minutu artekoa izan zen. Naiz eta 2 minutu nahikoak izan zituztenak ere, ez ziren gutxi izan ikerlariek harreman tradizionala deitu dioten horretan. Alegia, harreman koitozentristetan, penetrazioa zentro eta helburu duten horietan. Gizonen orgasmoak 5 eta 8 segundo artekoak izan ziren. Tita. Emakumeen kasuan aldiz, orgasmora heltzeko denboraren bataz bestekoa 13 eta 20 minutuen artean kokatu zen, eta orgasmo horien denbora 13:51 segunduren artean. Denbora horrek multiorgasmoa edo orgasmo bat baino gehiago izateko aukera emanez. Astiro eta luze. Emakumeen kasuan 12 orgasmo mota ezagutzen diren arren, gizonak nagusiki vaginan zentratu ziren. Emakumeek adierazi zuten penetrazioarekin bakarrik orgasmoa lortzea zailagoa zela, eta 69%ak ez zuela horrela lortzen. Gutxienez, musuak, koskak eta gorputzeko beste atalak ikutzea behar zituztela adierazi zuten. Penetrazioarekin emakumearen orgasmorako puntu egokiena emakumea gainean eta erdi eserita zaldun posizioan dagoena da. Jo zuten 42,2ak. Ikerketaren ondorioetako bat, gizona orgasmora heltzen denean emakumea oraindik berotzen hasten dagoela izan da. Mikroin lauea eta labe tradizionala parez pare edo bata bestearen gainean. Maila asko zapalagoan eta metodo zientifikotik urrun, aurreko asteburuan nik inkestatxoa bota nuen sareetan eta erantzun dutenen gehienen profila, emakume eta amana izanik, emaitza interesgarriak izan dira. Apirilean soilik 22% ez du orgasmorik izan. Inork, amak izakia sexualak arela pentsatzen jarraitzen baldin badu, ez gara orokorrean. Orgasmorik zor diotela sentitzen dutenen 88%ari gizonezkoek zor dizkiete, eta zergatiaz galdetuta, berak horritu zen eta jokua amaitu zen erantzuna gaiendu da oso nabarmen. Zorretan egotearen kontzeptua bera ere tranpatia da. Orgasmoa ez bai da batzuetan heltzen norberaren egoera, blokeo edo dena delakoagatik. Bakoitzak bere ardurak une bakoitzean, baita sexuan ere.
Alegia, genero arrakala horretan ere, emakumea izan ohi dela galtzaile, eta ohiko bihurtzen direla sexu harreman heteropatriarkal tipikoak non gizona orgasmora heldu eta jantzi eta aldegin edo lo geratzen den gorputza sotan daukan emakumearen alboan. Ikerketan parte hartu dutenak gazteak dira, eta horrek, patroi horrekin hautsi ez dugula azpimarratzen digu. Mikel Urdangarinen arrasto umela kantak aspaldi kontatu zigun zein den halakoetan bidea, baina maiz, haserrea, frustrazioa, lotxa edo blokeoa agertzen dira hori gertatzen denean nahi gabe. Piztiarruten modura, zenarra dator barrura, joaren joaz laizter hartu aziak elmugua. Gero betiko itura, nekea edo logura, azken musu bat aztu ostean zeko geratu da. Zergatik ez naiz gai izan behar nuena esateko? Zergatik ez dut bideratu beste modu batean dena? Nondik atera da lotxa hori? Zer egiten duten nik hemen? Tok-tok, kulpa, ate joka. Gure errua balitz bezala zor dizkiguten orgasmoen zerrendan marra bat gehitzea, eta nahikoa ez balira bezala sentimendu kontrajarriak gorputzean, buruan eta bihotzean. Katakrak. Kontzienteki, badakigu gure errua ez dela, eta bezperan bakarrik izandako eskuirtak gure gorputza ongi dagoela gogorarazten digu. Ai, baina errua beti dugu zain. Arren, ez ahaztu badugula buruan batzuetan zor dizkiguten orgasmoen kontagailua martxan, eta hor, puntu bat igotzen den aldiro, batzuek, nik behintzat bai, askatasun sexualaren aldeko borroka feminista apur bat traizionatzen ari garela sentitzen dugula. Zorra argia denean, traidorea, eta ardura nirea denean, errudun. Ez dago bakerik orgasmoen basamortuan ere. Sexu harreman boioretan ez da baten eta bestearen edo besteen artean halako arrakalarik somatzen. Beraz, harreman heteroetan gehiago gerta ez dakigun, berriro, guk ahaldundu behar dugu gizonekin larrua jotzen dugunean ere. Hori ere, ezin da, erabat, guardia jaisten dugun territorioa izan. Edo akaso, guardia erabat jaistean dago gakoa. Burua itzaltzea, lortzean, azalak hitz egin dezala soilik eta joaten uztean. Eta bitartean, gehitu jolasari behar beste elementu. Azala, atzak, jostailuak eta mihiak eskatzen eta geratzen ikasi. Behar bestetan, alboan, gainean, azpian, edo atzean duzuna haserretuko denaren beldur izan gabe. Edo beldur eta guzti. Eta lotxa eta guzti. Hitz egin ozen, baxu, almohadapetik edo xuxurlan, behar baduzu. Isildu edo isilarazi bestea hitzek burua pizten badizute. Asko eta maiz gertatzen da sexu harremanik nahi ez izan, eta presioagatik eta ezetza behin eta berriro esplizitatu ostean, gerta dadin utzi behar izatea. Horrek, izen bat dauka, eta ez da bat ere atsegina. Izen da ezagun behar den bezala, gutxienez sexu abusua eta maizegi bortxaketa. Berotu giroa aurrez. Nahigabeko ikutu bat inor konturatu gabe, tonu zigotako mezu bat jende gehiagorekin gauden tokietan, edozen aitzakiarekin besarkadai eskor bat, begiratu begietara, jeitsi begirada Espainetara, geratu gertu, ikutu gabe, segundu batzuez, eutsi gehiago ezin den arte. Heldu gerritik goxo, gogor, biluztu elkar poliki, ikutu azal guztia, masaje goxo bat, gogor, leun, poliki edo azkar. Gorputzek hitz egin dezatela, astiro eta amorruz. Bizarra egiten dut, izbioaren aurrean lastera fusilatu behar duten alegez. Astiro eta amorruz, irratia piztuta gora duan, eta potota baino naue uraldiaz hitz egiten dutenekin, igoin duten aukate. Azte buruko paradizuetako sasi esek, astiro eta morruz, ene oinek zua behar dute, egiek izota. Eta ez, orgasmoa ez da sexu harremanetan helburu izan behar.
plazerra handia egon daiteke orgasmorik gabe, eta ongi dago. Ezin da plazerrik egon gabe orgasmorik egon ordea. Normaliza dezagun gizonaren orgasmoa zentroan ez duen harremantzeko eretan larrua ere jotzea. Orekatu ditzagun aukerak. Eta hitz egin dezagun biak batera une berean heltzea lortzeko aurretik lanketa eta elkarrezketak eta praktikaldiak behar direlaz. Eta ez dugula zertan batera heldu. Ez dugulako beti heldu beharrik ere. Baina noizean behin ere, ez dago soberan, ezta? Beraz, akaso, honetan ere, emakumeok beharrean gizonek daukazue arrakala gutxitzeko bideak lantzeko ardura. Orgasmoen arrakastak arrakalak suntsitu ditzan. Eta bitartean, honegin. Ondoren isilik buelta erdia emanik loak hartu nau irribarretxu ta kulero barik loak hartu nau irribarretxu ta kulero barik. Ba, txalo zaparra dau nahi alkorta lez gara irire emango dio. Eskerrik asko nahi alkorta. Zuei. Batez ere, bigarren kafearen zazpigarren denboraldi honen momentu honenetako bat oparitu diguzulako. Ui. Eta izan dira Eneko eta Noaren aurpegia galdetu duzunean azken orgasmoa noiz izan duten. Bai, Eneko Noa, berreskuratu zareten momentu hortaz? Behar duzue Aquarius bat, behar duzue kafe bat, behar duzue zerbait? Ez, ondo godi. Salbatu igozuzuk. Bai, ala beharko. Okerrena da, gaur goizean, aje pixkatekin esan naizela goizean, atzo afari haukinu, luzatu zen, desente, kuadriakoekin gustora onginen. Eta, enauke, etzen zalantza, ez da egin nolabait erantzuna lauso emate aldera, enauke oso garbi gaur goizean, zertan ibili naizen, baina, bueno, azken minutetan barrena bai ezatu dut, gaur goizekoa zela azkena. Dena eta ondo. agerian geratu da ez duzuela gidoia irakurri. Ez, nik de hecho lehenago irakurri ez, eta neon pentsa zen, eta esaten, aberreneko eta zerantzutu duten. Nik onartu bardet ez dutela irakurri. Nik bai, nik lehenago irakurri eta galdera goi, bueno, aizu. Bueno, ez da dena kontatu behar. Aiora Mojikari botako digo galdera? Dane, bazu erantzun. Aiora Mojika, egunon, zer moduz? Egunon, daukat mikrofono oso altu, ezakit nola Jetxila, da, ezakit oso ondo azaltzen da, roska giratu behar da, baina beste helduz hori da. Beste helduz? Hola. Hau da, ASMR celebre bat, entzuleok. Ezakit oso ondo nola, inbestela jarriko naiz, hola, tente. Mikrofonoa kolokatzen, dagoeneko hobeto kolokatuta. Bueno. Hori da, neko, zuke egin pixkatemen betelana, ze hau norbaitek estutu du, biamunik espaleo bezala esateana. Hori da, gogor dago, inigo saietzen ari da, agian beste bati deitu beharko diogu, honetarako... Bueno, nahiak pasadit bestela berea, kaixo naia. Bueno, orain nahia ezin dugu entzun, jazta, konponduta, mesedez, lankideok, ez dago mikrofona lotu beharrik, ez dakit, barku bate portura atrakatzen denean soka jartzen den moduan, Helburua da, igo eta jeistea bizitzan zehar behar den aldi guztietan. Ni ere konturatu naiz, noa eserita dagoen tokian ere, baten batek nahiko gogor estutzen dula. Hemen erdunak bilatzeko momentu polita da. Eskuak beste modu batzuetara erabili behar dira, mesedez. Bai, arrakalaren desegitearen mesedetan. Lehan ikusi nun meme bat, jakasi garen hemen, meme atez reel bat, eta seksologa bazen esaten, eskatzen dizuetenean fuertego, eta orzo azte, fuertego ez da, fuertego da, ez egin beste zer, abiadura mantendu, baina indar edo eskuzioan, indar puntu bat gehitu. Barrio sesamura bueltan. Graziosa iruditzen zitzaidan, baina bai zen pixkatola, fuerte, azkar, bai, bastante ona. En fin, entzuleok, ja ez dakit nahi pena ematen dit, ze alde teorikoa eta nahiaren zutabe edo iritzi hausnarketa hori guzti oso ondo dago, lokatz pixka teroraik nahi nuke hemen. Ez du inorkitzegin nahi. Ez du inorkitzegin nahi. Egia erantzun gabe gatu nahi. Hori da. Zan, azkena noiz... Zure azken orgasmoa noiz izan den. Ez da gaur goizean izan. Erantzun hon bat iruditzen zait. Ez da gaur goizean izan, oso erantzun hon iruditzen zait. Baina, tira, genuen hemen playlist bat, Sexy Masturbation Playlist. Hortik tiraka ibili naiz, konturatu naizenean nahi algorta lez garai ito zitekeela.
Bueno, itotzeko modu desberdina daude, ez? Bai, hori ere egia da. Irantzuleok, ez dago aukerarik hemen orgasmoaren inguruan askoz gehiago hitz egiteko, pena bada, baina ez dugu egoera inondik inora behartuko. Egin nezake lotura bat, nere gaira. Benetan? Mesedez. Bueno, dakizuen bezala ni BTS-i buruz hitz egitean ator, BTS-en Ariran albumari buruz, eta BTS-en Ariran albumeko singela Swim, igeri, egiteak, letra begiratuzkeo, hemen nahi dezun aldetatikan urortu daitezke gauzak. Water falling off your skin, bai. Swim. Eta olatu bortitzak datoz ez egin ies sartu bertara, eta olatuak sortzen ditut nire bibeatzekin. Mama, benetan! Bai, hoi ere badu, irakurri dezakezu nahi dezun aldetik. Hombre, ez dago beste irakurketarik. I just wanna dive da buzeatu nahi dut, ez da? Sakonera nahi dut. Gatzaporean ere mingainan she's stunning, zora harria da. Orduan, nahi badezute badago irakurketa hori ere, nahiz eta ez dan definizioz irakurketa ofiziala. Ez egin hain gogor, don't make it so hard, so easy. Nere interpretazioa bestea da, ni bestearekin dator, baino... Bueno, gaurrez. BTS-en kontzertuetan asko ligatzen da? Ez dakit. Egizu, kontatuko iguzu. Ez dut uste, nik ez ligatzen, orokorren, hola bizitzan, kontzeptu bezala, baino... Ojo, hementxe, maila hundiko adierazpenak. Nik ez dut ligatzen inoiz, horrela, bizitzan, kontzeptu bezala. Bai, oixe. Punto mugika. Kontzertun ezakit, badakite fandomean atera diala bikoteak. Fandomean ezagututako jendeak eta roiona topatu eta bikote bihurtu diala hori. Gustatzeit pentsatzea, akaso elkarkitzikatzen dutela Swim hauen zuten azken aste hauetan. Ze fantasia sortu duzun bapatean. Ja, badakit, baina paske bat. Euskal Herria, larrua jotzeko kantu berri badaukagu eta Hego Koreatik dator, BTS-en Swim da, eta guk gonbidatzen zaituztegu asteburunetan, maite dituzuenekin, Goxo eta Naia Alkortak egindako hausnarketa hori entzun da balin bada hobe, Swim kantu jarri eta gozatzera. Eske beste badaukat hobea dana baina. Beste badukat obea edo obean esan duzu? Obea dena oraindik. Aurrekon hitz egin nun albumaren lehenengo erdiari buruz ez dakit guatuko zeaten, eta esan nun lehenengo erdia eta bigarrena separatzen ditu abesti batek komila tartean, baina abesti hori kanpai bat da, hau da, kanpai jotze bat da. Eta orgasmoa guzen. Minutu eta 37 orgasmoa. Ostras. Bueno, landu behar da gorputz horretarako, baina... Nik uste kanpaia jotzea dela euskerak daukan esaldirik zoragarriena. Mundiala da, crossover hau, ez genuen espero, ez? Gehiago crossover hartu zaituztego. Begira nora gertu den hemen. Baina, sar dadila gure mikrofonotara. Bueno, gainera, nahi badu Miguelek ere sartu, oraitxo orgasmoaz hitz egiten ari garela. Oiuri, Miguelei esan nahi badu orgasmoaz ari garela hitz egiten, orgasmo arrakalaz, nahi badu parte hartu gurekin gustora txiko diogula. Eta... Ez da hemen ze crossover sortu zaigun, bapatean orgasmo arrakala eta BTS-en artean ari gara topatzen fantasia. Eta Goiuri, Sahara refuxiatu kanpalekuetatik iritsi berri da, eta faltan botatzen zigun, Goiuri, kaixo? Hemen dago! Zer modu zaude? Nekatutak. Hirugaldiko itzulera izan da? Bai, 4 orduko atzerapena hegaldi batean eta 2 ordukoa beste batean. Beraz, induzue, Tinduf, Argel, Madrid... Argel, Madrid, Loiu. Bueno, hor orgasmo askorako denbora zegoen. Goiuri, uste WhatsAppean Imanolek jakinarazi dizuela denei, egon dela gaur momentu bat, seguraski 7. denboraliko momentu onena, izan dela azken orgasmoa noiz izan genuen, eta eneko eta noak oraindik ez diote buelta eman, hau izango da. Hau izango da, astebeteko gaia. Ikusi dut WhatsAppen, Imanolek idatzi diela, eneko eta noai esateko. Porque Imanol da ordena entzuten. Jakin dezazuela, maitik altxetzeko aukera ere badauko. Imanol.
Eskerra gazteak diren. Baina, zein da arazoa? Arazoa da. Gaina ez da arazoa. Beraiek geratu direla pixka bat, ez dakit, gorpu bat desagertu eta hiltzaia norden galdetu baliete bezala, goiuri. Bueno, familiak entzuten hariko dira. Bueno, eta zer dauka txarra? Osea, nik atzo... Goiuri, zure azken orgasmoa noiz izan zen? Duela ordu erdi. Ze ona! Maite dut irratia lokatzetan egitea. Baina zergatik atera da gai hau? Nahi alkortalez gara etorri darako hautsak arrotzera, goiuri. Eta orgasmo harrakala hitz egitera. Ez pentsa hemen, zuzenean hasi garenik tontakerietan. Ez hasi gara gauza serioetatik, gauza serioetara, baina beste ikuspegi batetik pixka bat. Osondo, nik martxa egin berdet, baina hueltatuko naiz. Hueltatuko zara, kroketa bat jango du gero. Gero, galdera bakarra daukat. Gure lankide Xabi biziri dago. Bai. Hor dago. Ez da gizu, gaur umeak entrevistatzen izan da, atzo gauean entrevista batzuk grabatzen dokumental baterako, Xabi Arrieta González daukagu olatu aparrean. Pentsatzen honen Sevillan zegoela oraindik. Ez, baina eta handik oso-osorik iritsi zen hori bai, eman zigun titular bat, June Romateti Ibarguren eta biok zaplasteko bat emateko gogoa sentitu genuena. Zergatik? Orain bizitzan sinisten dut, orain bizitza maite. Bueno, ni banoa. Earki zaudete, oso zaudete. Gero elkarriko izko dugu. 13 minutu barru agurtuko dugu bigarren kafea eta Goiuri Zeizarandiarekin kroketa denontzat. Goiuri gonbidatuko du? Ez? Venga, gonbidatuko du nahi alkortalez gara ikordu. Tira, Jora Mujika, ez dakit zenbat hitz egiteko denbora emango digun. Nahi baduzu, gordeko dizu tarte datorren astean tajuz BTS-en inguruan aritzeko, eta gaur jarraitu ezakegu lokatz giroan, edo BTS helduko diogu, zuk agintzen duzu, Baina pixka denborari gabe utzi zaitugu. Azkar batian kontatuko izet pixkat BTS-en albumaren bigarren zati honi buruz, eta olaia komentatuta uzten dut baita. Bigarren zati hau, aurrekon komentatu nun lehenengo zatia zala zer da BTS galderari erantzuna BTS kanpora begira, ez? Zer da kontzertuetan eta pixkat horren erantzuna, eta bigarren partea pertsonalagoa da, intimoagoa da, kantak ere lasaiagoak dira. Batzuk igual sartu litezke sonoridade aldetikan eta aipatu dugun zerrenda hortan, nahiko kanta seksiak ematen dute musika aldetikan ere bai, baina ni ez no horrea, bueltatuko naiz nire gaira. Bueno, bigarren zatia irekitzen duna bestia Swim da, eta Swimek berez, beste konnotazio horiek ere hartu nahi baldin baditugu ere, berez hitz egiten du igeri egiten jarraitzari buruz, aurrera egitea eta zailtasunak gainditzea eta beti keep swimming hortan, segi igerian, iritsiko zehala helbururaino. Eta horren ondoren datorren abestia da Merry Go Round, dala Tio Biboa, esan nahi du. Eta ondatutako Tio Bibo batei buruz hitz egiten du abestiak, pixkat bizitza, zuk ez Swim hortatik angatoz, hau da, segi aurrera, iritsiko zea, baina gero gaude ondatutako Tio Bibo batean, denbora guztian bueltak ematen, eta errutina hortan sartuta, eta dena da berdina, eta hitz egiten du abestiak, batek kantatzen du zehazki ere, pentsamenduei bueltak ematearen kontuaz, pentsamendutan galduta, eta berriz ere buelta, eta ezin zehala espiral hortatik atera. Hau dator baita zuzenen, kontatu du asko soldaduzkan egondan bitarten insomnio arazoa handik izan ditula, eta ezin lo egin, eta horrek ere gerora jarraitu diola, eta hori, pentsamendutan galduta egotea, eta usten denok identifikatu gaitezken hortatik, Tio Bibo bat bueltaka, eta ezin geratu, eta ezin hemendik jetxi, eta denbora guztian hor kateatuta. Eta gaina Tio Biboa da irudia baita, dala txikitan asko gustatzen zaigun zerbait, Tio Bibon ibiltzea denoi gustatzen zaigu, eta orduan irudia ere bada txikitan hainbeste desio zenun zerbaitetan orain kateatuta zaude, beraiek betidanik espero zuten arrakasta hortan edo musika munduan izandako arrakasta hortan daude, baina kateatuta daude aldi beren, bueltaka denbora guztian zere berdinaren bueltan. Eta hortikan pasatzen gea urrengo abestira dala normal, zentzu berdintxua dauka edo horrekin lotuta dago baita, ze normalek hitz egiten du
zenbat normalizatu dituzten berez normalak ez dian gauzak, ez? Fama eta arrakasta eta milaka pertsonaren aurrean kontzertuak emate hori, berez ez da situazio normal bat edozeinek bizi dezakena, eta nola azkenean hori ere normalizatuta daukaten, ez? Eta pixkat, bueltaka dabilen tiobi hortatik angatoz, eta hor barruan bizitzen dezuna ere azkenean ez dala bat ere normala, eta baita normalizatu dituztela fama horrekin datozen gauza asko, ez? Jasotzen dan maitasun guztia, jasotzen dan gorroto guztia, hori dena ere normalizatuta dagoela, eta berez ez dala zerbait ohikoa edo ez dala zerbait normala, eta Pakorren barruan ere dago beste abesti bat dala They Don't Know About Us, ez dakite guri buruz, ez nahi gaina abesti honek ez dakite guri buruz honek gogorarazten dit berritxarraken letra bat, dala titular guztiak guri buruz dira, baina ez digu inork ezer galdetu, horri etortzen zain nahi burura zeitun lotura hori egin nun, ez dala gauza bera, baina pixka da hori, ez, demora guztian guri buruz eta gu ahotan, eta baina ez gaituzue ezagutzen benetan, ez dakite guri buruz, eta ez dakite guri buruz honek dauka ere mezu bikoitza, ze bai da kanpora begirako zerbait, hau da jendeak orokorrean ez gaitu ezagutzen, baina bai da ere fanei zuzendutako mezu bat, eta gaina elkarrizketa baten hala esplikatu zuen orain dela gutxi Jiminek, taldeko kide batek esantzun, abesti honen abia puntua izan zala taldeko beste batekin, Namjunekin edukitako elkarrizketa bat izan zala honen abia puntua, ez? Eta elkarrizketa hori zala, hori fanei buruz, ez? Eske, igual ez dakite, benetan zenbateko eragina daukaten gugan, edo benetan nolakoak gean, eta hausnarketa bazan, ematen diguten feedback guztia edo beraien gandik jasotzen dugun guztia beti hain positiboa baldin bada eta dena baldin bada ona eta dena zoragarria, ez ote gaitu horrek gu mugatzen artista bezala, ez? Hau da, jasotzen duten erantzun guztia baldin bada ze ona egin dezula, nola hasiko naiz, nola hobetuko dut, ez? Pixkat hortik handator baita They Don't Know About Us, geroa, zabaldu zan gehiago beste kideen iritziak ere hartuta eta abestia osoagoa da eta zentzu gehiago dauka beste ikuspuntu batzutatik ere, baina abia puntua hori izan, eta niri oso interesantea irutu zait, gaia hartzea eta esatea horrela, hau da, zezuk zure fandomari esatea, abesti honen abia puntua izan zen, igual zuen laudorio guztiak, ez dirala ainonak, batzutan guk ere jakin behar dugun nundiko betu behar dugun. Zordun interesantea iruditzen zait abesti hau. Gero badaude bigarren zati honetan abesti gehiagore bai, Like Animals, animaliak bezala, One More Night, Please. Barkatu, nik egin dut abestien lotura bat besterik ez, bale? Swim, One More Night. Oso argi dago dena, Body to Body, Like Animals, Into the Sun. Disko erdia dago orgasmorako bideratze horretan. Zen ikusti Into the Sun oso garbi dagoela nahi alkorta zertaz ari den. Into the Sun da, eraman nazazu argira, eraman nazazu bide hori behar duen horretara guztira. Please, ze elkar ulertze eta elkar gozatze horretan badaude mesedez eskatu behar diren gauzatxoak, ezta? One More Night, Like Animals, Body to Body, Swim. Bueno. Hemendik aurrera jora ez duzu berdin entzungo betez. Nik haue guztia... Igual hemendik aurrera jorarentzat esku batekin entzuteko diskoa bihurtuko da. Nik kontemplatuta nituen irakurketa guztia hauek ere bai, suposatuko dezuten bezala, hemen fandomak irakurketa posible guztiak egiten ditu, eta gainera beraiek ere, esana daukate, gauza batzuk idazten dituztela, interpretazioan hitzak izan dizaten, eta da, hartu nahi balin badezu hortik, hartu hortik, baino beste batzuk ere izan ditzaket, eta Into the Sun da albuma izten duen abestia. Bueno, ezin da hobeto bukatu. Eta berez da fan song bat esaten dana, fanei eskainitako abesti bat, eta berez kontatzen duna da, momentu zailetan, deitzen didazunean, jungo naiz, aguantatuko dugu hau, pasako dugu hau, eta elkarrekin jungo gea eguzkirantz, eta gainea, da oso koroan kantatzekoa ere bai. Nahi alkortak pentsatu du, nerekin batera, simultaneoki orgian. Zalantzari gabe. Bueno, nik pentsatzen dut kontzertu. Noa, aportatzeko momento duzu. Noa dago gorri isilik egonda ere.
Sí. Jo, es que no me espero. Es más, ya está. Sí. Ostirala da. Bai, ni ondo irutza izan, ni entzuten nao. Hau da berria, borborka daukagu, batzuk alergia pairatzen ariko zarete entzuleok, baina alergiarekin batera, beste gozatxo batzuk ere. Dena izan daiteke sexuala, segun eta nola behiratzen dezun. Zalantzaria. Eta, intu desan, kariñokin behiratzen deguna bestia da, kontzertuak izten dituna bestia da, eta deno bukatzen dugu kantatzen intzu desan. Izan daiteke sektarioa intu desan, izan daiteke sensualagoa edo emotiboa da oso egia esan, emoziotikan dago bestelako irakurketak ere izan baldin baditzak ere, baina berez albuma hasten da oso potente eta albuma hasten da oso fuerte eta hasten da esaten saltatu nahi dut eta dantzatu nahi dut denok elkarrekin eta izten da oso goxo, esaten momentu zaietan ere deitzen diazunen horregongo naiz eta jungo gea elkarrekin eguzkirantz. Zaintza ere sexia delako. Bai, oso. BTS Madrien eriko kainaren 26 eta 27 oiesek izango dira Euskal Herritik gertuen eskainiko dituen kontzertuak nolabaitola gertura begira, ezta? Ezakit, distantzia Paris eta Madridena oso diferente otetan, zen Parisen ere joko dute. Bai, ez dakit Euskal Herriko erdigunea edo neurketan ondik egingo genuken. Noski, Baionatik Parisera ziurrenik Madrilera, ala ere geixiago egongo dira, Nik uste Paris pixka bat urrunago gure mugetatik, pixka bat egongo dela, baina bai horiek izango dira. Eta gainera, hemen parean daukagun Aiora Mujika kontzerturen batean, diot batean, zen bakarra ustotu ez dela izango, egotekoa zara. Bai. Madridera goaz, Parisera goaz. Madrid ekainako 26 o zazpi? Zazpi. Bai, 26an lan egin behar da. Ostirala da, orduan lana bukatu, Madridea, eta 27an kontzertua. Gero uztaila hasieran Bruselas. Horrare bazoaz? Bai. Matxo maiti, uztailaren 1, 2 izango dira Bruselan. Eta gero Paris. Stade de France, antxe Olimpiar jokoak jokatu ziren. Eta horren bestelako funtzioak ere beteko dituen estadioan ere, hariko zara edo izango zara uztailan. Ba, ikizten gogoa, ja kontzertua ikusteko. Dauket, gogoa nik? Zu joateko, ez ni joateko, Zu joateko gogoa? Ari naiz irudikatzen, iriziri joango den orgasmo talde hori orgia itxia ez, kontzertu bakoitzean. Ez ezala inorrek gauza rarorik pentsatu, musika entzuteragoaz, oiu egiteragoaz, kantatzeragoaz. Oiu egiteragoaz. Bai. Aiora, igual bigarren kafeak fanzoneari egingo dion ekarpenik onbiena izango da, zuengan orgasmo kolektiborako joera opistea. Ai, ene. Entzuleo, kintu desan, guretzat esanai konkretu eta eztabaida ezina duen kantu honekin, agurtuko dugu gaurko bigarren kafea, eta datorren astelenean bueltan izango gara. Aiora Mujika, mila esker. Eskerrik asko zuei. Nahi Alkortarez garai, mila esker. Honegin. Noa Gaztañaga, mila esker. Mila esker. Eneko Iturbe, eskerrik asko. Zuei. Eta entzuleok, zuei ere. Mila esker horregoteagatik gubagoaz, nahiko ostirala daukago buruan, nahiko nerabezaro gure udaberri abstenia honetan, eta tira, agurtzeko ordua heldu zaigu. Informazioaren txanda orain, musikari ondoren, gu astelenean izango gara bueltan, goizeko 10 eta 5. Into the sun, into the sun, I'll follow you. Into the sun, into the sun, into the sun, I'll follow you. Entzuleo, bagindu azen baino kontatu gabe ezin dugu geratu Aiora Mujikak oraintxe esan digu. Ez dizuet esan albumean dagoen kantu izkutua, soilik formatu fisikoan dagoen horrek, izena duela? Come over. Osondo, honekin ja bai bagoazela. Muxuak entzuleok eta orgasmo asko aste bururako, Keep calm and bigarren kafea.